Iritsi da lehenengo elurtea Debagoienera gehiago edo gutxiago, herri guztiak jantzi dira zuriz eta elurrarekin gozatzeko aukera izan dugu gozatzekoa bai, baina elurrak arriskua ere ekarri du izan ere. Izotza da nagusi eta tentuz ibili behar da segurtasun sailaren arabera. Bereziki mendateetan, Lintzgatzagan, Kanpazarren autoa gidatzerako orduan eta baita herrietan ere hainbat esparru izoztuta daudelako eta guneak oso labankor daudelako. Gu Debagoieneko herri altuenetako batera etorri gara, Lintzgatzagara eta bertan izan gara udal langileekin, mankomunitateko langileekin eta herritarrekin baita lehenengo elurte hau nola bizi izan duten ezagutzeko asmoz. Rosa, zeu gaurkoan urten zara hemen ez? Dorletara bidean pasio bat edo ibilalditxo bat egiteko asmoakin, baina buelta hartu behar izan duzu? Buelta hartu behar izan dut, ze dau, izotz pista bat balitz moduen. Guztiz labankor eta oso perigoroso, oso. Etorri da, lehenengo elurtea Debagoienera nola bizi izan duzu? Bueno, atzo eta gaur nahiko eskax. Atzo goixe izan zen, jeki ginen, eta hain zuri eta hori. Baina, bueno, gero eguardi aldeen hori egia da herri egondala guztiz zuri eta arriskutsu. Baina gaur dago izotz ondie, eta nahiko gogor. Hori da arrisku handiena, ez? Elurra egin du, baina izotza ikusi ditugu udal langileak, mankomunitatetik etorritako langileak ere bideak eta garbitzen, nola daude hemen Lintzgatzagan bideak? Bideak, kanpotik ez nahi zirten gatzagatik, baina hemen barrun ez dugu oso gaizki. Ez dakiz zenen erantzun gizunean, baina hori edana da, zaborretara llegatzeko ere da, odisea bat, eta edadetuak, eta danok arriskuan. Iragarrita bat zegoen, elurra egingo zuela, ez dakit espero genuen horren beste egingo zuenik? Nik behintzat ez nuen espero. Astelen ilunkara bueltau ginen Arrasate aldetik, eta ez zuen ematen aldako, baina atzo goiza izan zen, itzela. Herriko txikienentzako gozagai, ezta? Errege eguna eta asko ibiliko ziren hemen herriko plazan, elurra artean jolasten. Atzo egia esan umeak nik uste disfrutatu zutela asko. Atzo dorletaraina llegau ginen, eta andana belarditan, eta trinuekin, umienako gozamena, bai. Gaurkoan hotz, etorri zara, eskutitzak eta hartzera, Lintzgatzagan ondoko baserri batean bizi zara, ez da? Bai. Nondik etorri zara gaurkoan zu kotxe hartuta ona? Atxagalta joanaz, kotxi hartzen, nauken kotxia bai izauta nauken da, kotxi hartzen. Eta ez dakit biria nola aurkitu duzun, kotxian baserritxi bertara etortzeko, are txabaletatik Lintzgatzagara etortzeko, ondo dauen? Ondo da. Lehenengo elurtia jau da, Debagoienera, hemen gatzara, hemen majoin jau edurra, ez dakit, zela hartu duzu? 12 zentimetro ni bizina zen txien. Nian goiko zubixen onduen eskumara bizina zen. Eta zela hartu duzu ezueik lehenengo elurtea? Ondo, ikustora hartzen da hori. Gustora. Ez que edurik espau itxen ez da normala. Ontxe da, sasoia barrez, edurra itxekoa, ez da? Claro. Ez dakit edurra dala eta ibili zaien, edurra hartien, edurra hartien hori bitxi ja notizia nolda. Eta etxe inguruan eta ez dakit garbitxun behar izan dituzuen, etxeko sarrerak, gatza botaz, gaur egun izen be... Ez du bota gatzik, Izen be izotza da, oin problema ondixena, ez da? Claro. Izotza da, edurra bezala zehira zehatzen da baina. Aztuta gauken apur bat edurra arzezan da, etor da? Etorri da, ordua zan. Ez da? Debagoieneko mankomunitateko langileak ere iritsi dira, Lintzgatzagara, hementxe egin dugu zurekin topo lanean zabiltzalako gaurko moduko egun batean elur asko egin du, Lintzgatzagan eta arazo handietako bat izotza ere bada izan ere, elurra izoztu eginda, labankor dago eta guneak garbitu beharra badago, ez da zer lanetan ari zarete. Birziklatze zentroak garbitzeko gaude hemen, jendeak irist eginez dezan, area kentzeko eta gatza botatzeko. Udaletxeko langileak ere bertan hementxe basabiltzate, gaur gatzan zein egoera dago, elurra dela eta? Elurra eta izotza, elurra baino gehiago izotza. Eta oso gogorra, hotza dago oso ondixo. Urtu ez da hitzen, izotza ez da urketan magoz. Eta zela, benda gatza bota eta elurra kentzen da garriketa. Izan be askotan ez, izotz teori izaten da arazo ondixenetaikoa elurra itzen dagoenean. Ez da dakitxemen gatzan, zein egoera dauen, zein lanetan zabitzien, ze aurre ikuspen daukutzuen? Lehoko gauzie da kali garbitxu. Hori da garrantzitsuena, jente bilain da, gero kotxi bilain ezin behar, biren boruen da, garbitxu eta gatza bota. Ibiltzeko moruen da, urtu eixen elurra biren boruen. Hemen txegun gatzara jau gara eta ikusi du biria bebai bastante izoztuta eta labankor eta arriskutsu dauela, ez dakitxez beharri gertatu da, dana ondo birian doian, bertako herritxarrak gora bera igotzeko arazoi daukienez.
Ikusti osun bezala, badago oso arraskutsu, da bila oso kontu. Albara, danek gutxien ibiltzen izuz gaietik. Bestela barrez, ez beharren bat ez da geratu, geratu lehike, tranquilamente geratu lehike. Arrisku hori saiesteko, ez, jentia tentuzi ibili daile, eta hortxe atzian ikusten dugu, ez, zeure beste lankide bat karretilea hartuta, paliakin eta... Gehixen batek kenduin behar da, hau elur potoloa dauena kenduin bira, bestela izutut esan dauen, ez da urketan, eta zenien biozu kendu, baina hartu eta kendu eta gero gatza bota. Datozen orduetarako, elurkota gora fango da poliki-poliki 1000 metroa igoko da, baina hotza ingo dau eta hori izango da hemendik aurrerako be arazo ondixena. Bai, hori da. Baina, eulisa zera gintziko erauen, urtuko era, apurka urtuko era, eta hola zen azkenik garbitzuko era guzti honek. Gaurkoan arazo ondixena izotza, ez da? Bai, honek ondori hori dauko, ez? Atzo kasuri petxako egin edurrei eta gogortuaz joan da. Eta gaur barregarri ez dau nehargarri, osea, arrisku gutxu eta min hartzeko modukoa. Egon gara gu herritxar batzukin, esan duzku ontxe herritxar bat ebe dorleta ingurura ibiltzeko asmoaki, baina buelta hartu dauela ezin ja ibili eta oso labankor dauelako lurra. Bai, ez dau bromarako, hau izotzen je dau eta erosin labankarakin apurtzen duzu azurremaz. Tor da lehenengo lurtia, zela hartu dozuzuk? Bueno, egiz esan neguen esperuen ingozen, aspaldixen ez dau negu ganorezko ikein eta, baina mendaku. Bazara elur salia, bapez? Bai, banaz elur salie, baina, beti neurri bateaino, ez? Zuek eta urek, eta elurrepe neurri bat die dau. Elgeta eta Lintz Gatzaga dira herri altuenak eta arazo gehien daudenak une hauetan izotza dela eta, ezta? Zeu gainera lanera joan gabe gelditu zara. Bai, ni moruen beste batzu be gisa esan, kotxi daukot edurra hartien izotzatik atarateko bastante tarrakait, segun herriko ze partetan zazen, ez dau bape ondo, eta aukeria telean laitxeko badukot, eta esan dut, gaur abixo dut, eta arrasatera, eta esan dut, 11 aterriak 12 arte bintzet, igual hemen, herriko brigadian dabiena hemen, eta justu beste apoio badauko, badabitz, herrixen gatzabotaten, baina, bi pertsona di eskuekin eta karretila bateaz gatzabotaten. Eta egisa esan, onartu biharra dauko, herri barruko egoeria ez da larreza, izotza dau, ez da edur kapa hundirik, baina zentimetro batzu daz, eta ibiltzeko ez da beroso, eta ez maz, arriskutsu dagoela esan nahi gaike punto batzutan, baina, nik hori herritar moruen esaria toketa jat, eta hori errealitatea, eta udaletxe moduen bai, guri toketan jakun partetik, zozer esan biharra, baina bai guztoko jaten esatia herrizei, zehozet toketan eman jaku, sentitzen duguela negotia, geu berritxar moduen sufriruten dauen zerbait da, politxe da, baina izotza dakigu zer daukon, eta gero dauzkon baliabideak, eta urten holan tokau jaku. Izan lehenengo elurtia etorri da, ez dakit espego gauen danok horren besteko izetia, gozatzeko izeten da elurra askotan, imaginatzen dut, atzo erregeguna bai hemen umiak eta jolasian ibiliko ziela, herriko plazan hortxe elur papinak eta ikizi du, beste alde saila, ero arriskutsua dan hori bebadau, eta arazo ondixena, izotz hori ez da. Bai, printzipioz, arazua da, hemen, atzo diputazioko kitani beza pasauzan da karreteratik, herrira ez da sartzen, evidentemente ez da tokirik hori sartzeko hori bere errepidetan makarrik ibiltzen da, eta bai eskatu zozaben bintzet, hor atzeko bide hori garbitzeko, atzeko bide hori garbitzu eskero, eta herriko sarreratxua garbitzu eskero, bintzet, atzo sartzeko eta urteteko aukeria bauen. Segartatzen da, oin arte, bai pasau izen dugu, zu kontratu txiki batekin, enpresa bat etorte jakun, eta pasatzen zoskun, hemengo kaliek, eta ondala hilabete esan zoskun aurten ezin zoskula erantzun, eta beste batzukin hasi ditzen kontaktue, baina, azkenien ez da zain beste udaletxe batekin izartuta aukien, bizitazioa hartuta, ez daukien nahiko, azkenien ala nola, lortu gauen batzuk, baina, atzo abixau orduko eta etorri ari zen orduko, eta hori, agian berandu zen, eskerrak atzo behintzet erreguna sala eta jentiek jai aukela, orduan emezte desplazamentu biderra, bai, bazkai familiarrak, eta beste, baina ez zauen,
Baina, bueno, atzo nik uste jentiak hartu zauela humoretxu, humoretxu, eta Jose Politxe dauen, gozatu ingo gau, mio jolastu, jentie pasi hau, eta atzo olako arriskuik ez zauen, basa, ze limitazio, baina gaur izotza bota dau. Eta egisa esan, bitu hor da biloen kotxe bat urteten, eria behor dau, eta bai dauko bere, baina pazientziakin hartu bio, eta puntiak hartu, urrengorako betu albagau kudeak eta hau, hobetu, baina bitzartien, gozatu.